eta ohar informatibo jarri gendun bezala, guretzako enpresak ekarri zona atzera pauso bat besterik ez dakarre. Azteko soldatatan, guain ez doitzeiken gure soldatataz, gure soldata taulataz. Guain nahi doitzein, Gipuzkoako hitzarmenan soldata taulataz, eta arrei referentzie inda. Horrek esan nahi do gutxi gora bera, 2023ako adibidez, 102 esaten don bitartean, guretzako 1,24 aproximadamente izango litzekela. Gero beste urtetan jetxiera nabarmena da, gure taulatatik baita Gipuzkoako hitzarmen taulata pasantzan hartan. Bigarren puntun, 1630 ordu, mantendu ikin ditu idatzita, eta gainera esaten do, egutegitako egunetaz hitzeiteko, hori beharko litzekela. Lanaldia haunditu, bestela egunak ez direla hitzeingo. Enplegu politikaz, ez ziun ezerrekarri. Eta, bueno, ba, oharran jarri genizuen bezala, guretzako enpresak ez du ulertu nahi, eta horrekatik, aste honetan, printzipioz, aste guztiako lanuztek, bihar badakizue, bi sindikatu naldetik bilerak konbokatuta darela eta bilera horieta dana gonbidauta zaudetela eta ostegunean batzar orokorra egingo dugu. Zatio batzar orokor hortan bozkatu beharko ditugu zeintzuk izango diren. Egingo ditugun ekintzak oporretatik bueltan. Eta bueno, hortaz aparte baita esan, bakizuela jarri gendula favorez zero, zatio enpresak egutegietan ostiralontako goizeko relebokoi oporrak eman dizkie. Eta atxaldeko relebokoi lana jarri. Guai, ez zaio ondo etortzen, eta badakigu mesede eske hasita daula. Mesedez, gogoratu, garrantzin handikoa da, hitzarmena sinatu bitartean, bakoitzak enpresarekin dugun egutegi eta ordutegie errespetatu inbehar dala.